Gipuzkoan kontrara dakizuten ez, oso berehala bete zan, ireki genitune ondala 15 egun edo gutxi gora bera sarrerak, eta 2 minutu eta 20 segundutan danak salduta ziren ez. Horrek esan nahi du, nolabait Gipuzkoan kontrara errotu indala Tolosan, eta jendea itxoiten edala ez, hau noiz esango da, edo danok zai daude ez, honetortzeko eta parte hartzeko. Gure ustez, beti bezala, jendea beti dator helburu batekin, eta beraien helburu propio esaten da, jende berri ezagutzea, ordenadore erabiltzen dutenek zerbait aurrera eramateko, ordenadorea azkenian zerbait oso zabala da, edo zer gauza indizekezu ordenadorearekin, eta bakoitza bere hobiak, edo bere lanak, edo bere artista alde hori erakusten du, ez? Eta beti, ikasteko zerbait badaukagu beti, ez? Eta honen datorren jendia normalia, mundu hauetan oso jaioa den jendea da, eta gustatzen zaio, bai, besteen gandik ikasi, eta baita erakutsi, ez? Eta hor, nahiko, nik uste oso ambiente ederra sortzen dela, eta hori demostratzen da, 3 egun hauetan, ez? 3 egun hauetan ematen den konbibentzia horretan. Jende gaztea da orokorrean, ez eta jende gaztea izaten detenen 16 urtetik hasita, gutxi gora bera 30-35 urte arte, nahiko zabala da, aurten edade media gutxi gora bera 29 urtetako izan da, hasi inda, egun urtetik, baina nik uste ere bai dela jende asko urtetan zehar etorri dena, hondikan kostatzen zaio ez etortzea, ondo kostatzen dut, eta nik uste oso aberasgarria dela beraientzat, honea etortzea. Gutxi gora bera ikusten dugun jende berria 25 izaten da, urtero. Eta, baina dakizu denez, bete inda eta hau bandu itiozkeo, jende gehi etorreko ditzateke. Gizonezkoak dira orokorrean, 98, emakumezkoak 1,2 dira, baina gutxinaka nik uste hasten di jola, emakumeen presentzia, eta nik uste etorkizunean ez dakit parekatuko da, baina behintzat nabarituko da. Bideojokoen munduan, edo bentsat mundu honetan parekotasuna nolabait bilatzeko aukerak aipatu egin ditugu. Gertatzen da bideojokoen munduan, naiz eta emakume jokalariak izan, eta naiz eta bideojokoetan emakumeak pertsonai bezala existitu, benetan ez dituzte gizonezkoek obetzen dituzten aukera bide bezala, bi atzeko mundu ipiniko ditugu, ez? Futbolaren munduan, mundu fisikoan, geroz eta neska gehiago jokatzen dute, ez? Eskolarekin eta gero talde ekipo desberdinetan. Eta bideojokoen munduan, kirol berdina hartzeagatik, ikusten dugu ez daukatela emakumezkoen taldeak aukeratzeko posibilitaterik, ez? Orduan, agian naiz eta txikitatik futbolean jolastu ikusiko dute badirudi beraien gizarteak ez duela hori onartzen edo futbolarizatea gizonezkoen asuntoa dela, eta orduan bideojokoek ez dute laguntzen, edo bideojokoek kasu honetan beste barrera bat sortu ditu dute. Baina historikoki 30 urtez beti gizonezkoentzako egindako produktu bat izan darako, ez? Eta hori aldatzen ari da orain gutxinaka. Errepente, 150 jokatzen duten 150 kasik emakumezkoak dira, osea, derrepente merkatu aldatu egin da, orduan industria gutxinak aldatzen ari da, eta ere oso poliki komunitatea, jokalarien kultura, eta adibidez beste jokalariak nola tatu beharko dituzken hori ere oso poliki aldatzen delako, kolpez gertu delako. Teknologiarekin beti hori gertatzen da, mugikorra kolpez iritsi dugu, internet kolpez iritsi dugu, sare soziala kolpez iritsi dugu, eta denbora behar dugu aldatzeko, ez? Batzutan hobetzeko eta beste batzutan gauza edo inguru berriak ikasteko. Eta kasu honetan ez dugu haindik denboraina izan, jende guzti hori ikasteko nola ondo portu beharko lirateke bideojokoen komunitatea hauetan, ez? Buena. No la cuña lo que me ha hecho. Tío, me he tirado por la automática, no le he cambiado. Se ha tirado el destello. Me van a ver que se parió.